Kepa, guardián. Zer moz? Igual okupatuta, lanpetuta, dara zaitza. Twitterran bidez. Twitterra, besteik gabe, horren denbora daukazu. Twitterran aritziaz gain, zer moz, diru pixarra bat irabazten baduzu? Ondo? Ongi legok, ez da? 5 minututan galdera batzuk egin, igual egun eta berreu, ez da gizten bat diru eraman, eta gitio. Gehiago bada, hobe. Orduan, bai, pres, bakizu zer den programa, ez da? Bai. Bueno, bost baietz. Bost baietz? Hola, mira, bita pentsatu gabe, gustatzen zaitipu hau. Nola ez izena? Martin, Martin, nungo zea? Intxaurrondoko. Intxarrondoko, hor, bueno, Donostia... Donostiara, bale, ez da, auzo bat da, ez, Intxarrondo. Bai, Batzutan auzo bat horreia, eta zenbat urte? 24. 24. Orduan, 24. Gaztia eta Tribelen jokatzen oso ona. Ikusten bost baietzen. Denbora, lehenengoa, zein probintzietan dago PortAventura jolas parkea? Bestela, galdetu hortikan. Zein probintzietan dago PortAventura jolas parkea? Provintzia. Asmatu, bestela, lehia bukatuta zuetzat. Provintzia. Bestela hortikan galdetu, bestela? Mutxu, galdetu edo lehenengoen asmatu bartu baiela bai? Nik esango ditut. Venga, bota. Katalunian. Provintzia. Provintzia. Zein da? Kataluniak baditu provintziak batin dago, PortAventura. Jode, Tribelin oso ona izango da, baina hemen lehenengoan taka. Arkatu. Nun dago PortAventura? Ze provintzia? Zer da, Barcelona edo... Bakizute? Tarragona? Bai? Zuek bakizute? PortAventura? Tarragona? Bai ez? Bale, bik esan digazute baietz? Venga, hola, torri, bota erantzuna eta geratuko dut kronoa. Tarragona. Venga, denbora. Minuto bat eta 2 segundu. Dakite. Eta zuze Tribel mota garitzen duzu etxean, zu joder, hauetzen ba oso galdera zaila. Ba, ez nekin, esan. Ez zara segulagon PortAventura? Bai, baina, jo, ez dakit bakit txalo ondoan daula, baina ez dakit Tarragona o... Bueno, bagan esan dizute Tarragona. Bai, bik esan diate, espero... Bai, Tarragona da, oso ondo. Bai, esker! Bueno, bintzat, nirekin lehiatzuk adina baduzu. Ondo. Taka, 20 euro, ez dago izki. Bueno, jara ezagun, zai izamen ikasten? Gizarte hezkuntza. Gizarte hezkuntza. Eta zenbat agarren urtia edo? Ba, 2. urtea bukatu hori. Eta zenbat dia guztira? 4. 4. Orduan eta hortikan atera taia laneta zuzenian. Bai, a ber. Amigo, ikusiko dugu. Denbora, zein udalerritan dago Donostiako aireportua? Zein udalerritan dago Donostiako aireportua? Hondarribin. Bai? Bai. Denbora, minuto bat eta 11 segundu. Donostiako aireportua nun dago? Hondarribin. Bai, Hondarribin, oso ondo, bertze 20 euro. Beste bat. Beste bat, da bentxe, ja 40. Zerreta. Bueno, oso ondo. 3. galdera. Zer taldek abesten du The Final Countdown abestia? Europe. Denbora. Nola da bestia? It's the final Countdown. Oso ondo, bertze 20 euro, oso ondo. Tori, bentxe. Iguale, abesteagatik igual bertze 20 euro merezitio. Hala ez? Ez? Bakarrik gari euro baixan da, jazta. Oso ondo. Zein herrialdetara joan beharko genuke Gante iria bizitatzeko? Gante iria? Bai. Gante iria bizitatzeko. Zein herrialdetara? Herrialde bada, Herrialdea, país. Bai. Herrialdea da país. Arkatu. Gante iria bakizuten nun dagoen? India. Hola. Ni idea. Gante iria bakizuten nun dagoen? Belgikan. Gante iria. Mentxe batoz. Venga, korrika. Belgika. Denbora! Bian ere, laguna, nola utzi duzun. Jose Luis, azkarra da, Ja, 2 minuto. Minuto bat eta 49 segundu. Gante iria. Belgikan, neska batek Belgika. Eta Fio. Esan du zuzenean Belgika. Ba, baina diro zuk jokatzen duzu. Ja, baina oso seguru esan du. Bai. Bueno, seguro esan du baizu zerratikan. Egia da. Bazekilako. Ondo, Gante iria, oso ondo. Osa, ez da inor izan du den, Mi esker! Tori, bertze 20 euro. Bai. Ba, guztira jazen bat, 60 izan daiteke bai, ez? 80, 80. 80. Eta baina 3 minuto faltan, Osa, 2 minutotan 80. Atera kontuk. Bueno, ba, denbora. Zein koloretako da Pikachu? Horia. Ziur? Geratuko dut? Venga, denbora, 2 minuto eta 6 segundu. Pikachu. Kolore horila. Bai, korele, bai, hori oso erraxa da, hori
nik ere badakit eta ez dute marrazkrizionek eta ikusten. 1 euro. Hoi poza, Joe. Tribelen eta zenbat diru irabazten duzu? Hor diru eta da tribela, hor badire... Ez hor da laun arten. Bai, baina hor ze jokatzen da, ez da... Mugikorrakin. Zein herrialdetan jaio zen James Cameron? Ostia. Ez, hori ez. Vale, arruntza nago, beretzea. Bueno, antxe badijoa korrika. Zein herrialdetan jaio zen James Cameron? Barkatu, James Cameron zein herrialdetan jaio zen? Estatu Batuetan edo? Ni idea, badakizute James Cameron nun jaio zen? James Cameron. Bai. Zuzendaria, zer herrialdetan, Estatu Batuetan? Fijo? Bai, hau bai. 2,6. Bai? Hombre, hementxe badator. Bega, fiera, bega. Estatu Batuetan. Denbora. 2 minuto eta 47 segundo. 2 minuto eta 47 segundo. James Cameron esan dizute Estatu Batuetan jaio Nik dela. hori uste nun, baina ez nahi seguru, eta batek esan dit seguru. Jaio, ez nun lan itentzun. Belgikarra holako zerbait esango diazu. Nungoa? Ez dakit. Esango dizut. Kanada! Kanada, goiko partian! Kanada, beraz! Estatu Batuetan, bai, biziko da edo pelikula egingo ditu, ez dakit bizitzen zehazki. Baina jaio Kanadan jaio zen, James Cameron. Zaila hori. 2 minuto eta 47 segundo, agortuta ja. Eta, bueno, hortzen dakauzu dirua. Bueno, ikasle naizea, ezta? Hau jakingo zordun. Zein da pi zenbakiaren balioa? Zein da pi zenbakiaren balioa? 3,14. Bai? Bai. Ziur? Fijo. Gelditu. Denbora? Venga. Bale, lasai. Lasai. Geldituko dut lasai. 2,56. Ondo. Bai, ala da. 3, kako, txamalau, 16. Oso ondo. Venga, lehenokoak. Oida, haizea hor agintza eta gustatzen zaizu zuri, Bai. Bueno, ikus dezagun, kantaldetek eta zer modu zabiltzan, Denbora, nora doa Maritxu Euskal Kanta Ospetsuan. Nora doa Maritxu Euskal Kanta Ospetsuan. Iturrira. Bai? Bai. Denbora. Bale. 3 minuto eta 8 segundo. Nola da kanta? Maritxu norazoa, zeder galantori, Iturrira Bartolo nahi badezu etorri. Nervio pixka gehiagoekin, jarri Ez pixka. dakit abesten, ez nahi zabeslaria ez. Bueno, garrantzitsuena da, erantzutea eta ondo erantzutea. Ondo. Maritxu nora dijoa? Iturrira. Iturrira. Bai, iturrira dijoa, oso ondo, bertze bai euro. Hemen txaituzo. Gusta sartzen duzu horre, Bai. Gustora, Zenbat diru ja, eunta? Unda, bai. Eunta bai euro. Zertan gastatzeko? Ez zertan, igual zerbait erosiko, eto... Denbora. Zein da Australiako hiriburua? Australia. Bega, azkar, tita! Baudo nervioa. Australiako hiriburua ez da Sydney. Canberra. Canberra. Denbora. 3 minuto eta 32 segundo. 3 minuto eta 32 segundo. Hor, kafeteken esan dizut, ezta? Bai. Australiako hiriburua, Canberra. Canberra. Ongi erran dizu, oso ondo. Australiako hiriburuak Canberra da, oso ondo. Beraz, bertzo gai euro. Batera gaizki. A ber, nor da mutua? Txirrimirri edo txiribiton? Nor da mutua? Ostia koska. Txiribiton. Seuro? Bai. Geratuko? Bai. Denbora. Hau ez bat asmatzen neskak hilu hori. 3 eta 40. Bale, orduan txiribiton, mutua. Bai. Bai, hau da, txiribiton da mutua, oso ondo. Beraz, bertzo bai euro, eta nola duzu neskan lagunan izena nola da? Egirantzu. Bueno, jarri ezagun, 3 minuto eta 40 segundo, oso ondo, minuto eta 20 segundo handikan gurekin jokatzeko, lehiatzeko. A ber, denbora, zein telesailetan agertzen ziren Brenda eta Brandon Walsh. Hoixen, venga, 3 eta 48, eta 49, eta 50. Ze serietan agertzen ziren Brenda eta Brandon Walsh. Zein telesailetan agertzen ziren? Ni idea? Ez? Bale. Barkatu, telesailak ikuste dituzue Brenda eta Brandon Walsh. Venga, 4 minutu Ez? eta 5 segundu. Brenda eta... Brenda eta Brandon Walsh, olako zerbait. A ver, Sensación de vivir! denbora! Lau, ondo.
Egiten alduzu olako sarrera bat tipo beisbol, Bai. Lurrera botata ni ukitu gabe. Bai. Ordon, Horre esan diate, nik hori ez duen ikusten. Sensación de vivir. Bai. Ba, ez duzu itxurarik olako telesailak ikusteko. Ez duen ikusten. Sensación de vivir, uste duzu? Dragoi bola ikusten. Brenda eta Brandon Walsh telesail horretan azaltzen zirela. Sensación de vivir. Bai. Etxena izango Beverly Hills, 90.210. Ez. Ba, bai. Bai? Bai. Baina, Zer. edo sensación de vivir. Oso ondo. Mi esker! Oso ondo, bertxo gehi euro. Bueno, berroi segundo. Ja 5 minutuak agortzeko. Bueno, jarraitu behar dugu gure artistekin. Zen Jose Luis Cantero abeslariaren ez izena? Zein zen Jose Luis Cantero abeslariaren ez izena? El Fari. Seguro, geratuko dut? Bai. Denbora, 4 eta 33. Ordon, zu diozu El Fari. Ba, ongi esana, El Fari da, oso ondo, bertso gai euro. Bikain, zema diru ja, eunta? Ez dakit, 200 uste, eto. 200 euro ja, Ez eta... dakit asko. Eta 27 segundo faltan noa indikan. 5 minutuak eta gortzeko. Bueno, zuk zen batu. Iru, lau, 5, 6, 7, 8, 9 eta 10. 10, orduan 200 euro. Bueno, oso ondo. Bueno, guazten, eskate bile behar du botikan. Bueno, ba, hau ez da historia, baizik eta geografia. Nun dago Arrigorriko hondartza. Eta denbora ja, 4:40. Arrigorriko hondartza, ni idea, Arrigorri hondartza, barkatu, Arrigorriko hondartza, bakizu nun dagoen? Ni idea, no? Bega. Sarrera, beisbolen sarrera bat, hola, sarrera. Ondarroa. Denbora. Ondarrua. Bai, Arrigorriko, ezta? lagun batek hilu. Arrigorri, izango da arriren bat hola gorrilla dena, Bai. seguro eski. Ezautzen alduzu bai, ezta? Halo, bako zer? Egia bada, Arrigorriko hondartza. bai, Zure ustez, eta norbetin ustez, ondarra ondo. Zer da, ondarru darra zen bera, zer? ez dakit, Ez dakizu, ez? ez Bueno, diotenei askatu. errango dizut, erantzun, egokia dela. Baina ikusi behar daia denbora barren sartu ote den. Guztira zian 5 minutu, eta bazien itun, uste dut bukaran, 30 segundo lako Asko zer galdu, bukatzeko. Ibili zea bueltaka. Beraz, zuek emandoko erantzuna, denboraz kanpo dago. 5 minutu eta 28 segundo. Beraz, ez eta asmatu ezin dut ontzat eman. Hoi euro. Ekarri bueltan, Bueno, eta ez da ja, hainbeste. geratzen denarekin, itzen jendigu, sola zinen dugu. Baina, oso ondo. 180 euro. Ez dago batera gaizki. 180 euro, gaur egun, dagoenarekin gainera ez dago batera gaizki. Baina eta bikoitza, 360 eurokin, Doblo ingo nada, zenuke, hoi da, Doblo bikoitza nada. la ezer. Bikoitza Ez, 12 euro. Edo horrekin no? gerau. Asko irabazi, Ba, planto, eta naiz eta zuk ez nahi ez autu grauzu. Haneke, bega, torri da, oso, zorionak. Bi esker. Bat, bi, eta hiru, Bost baietz. baietz!